Eta Durango hasteko zorian behar du Aker Beltz taldearen kontzertu bereziak. 15. urteurrenaren birako azken emanaldia dute eta gonbidatu sorta berezia izango da bertan, Leire Lustondo. Gaueko 9:00 abiatuko da Aker Beltzen 15. urteurrena ospatzeko kontzertu berezia. Oskotearekin batera hainbat artista egongo dira taula gainean, besteak beste Alex Arduiz, Urine Hidalgo, Leire Martínez, Jogurina Boroba edo Rozalen. Oraintxe Andoni Oiokiegi handiaren txanda da, gitarraren laguntzaz giroa berotzen ari da, entzuten ari zarete giro ezin hobea dago kontzertu horren aurretik. Sarrerei dagokienez, astelenean agortu ziren 1.300 saldu dituzte eta bildutakoa EITB-ren maratoira bideratuko da. Aurten dakizuenez, minbizia izango dugu ardatz eta kontzertu hori Aker Beltzek eskainiko duena Gabonetan emango dugu EITB-en oso-osorik. Gaur hori borobiltzen dugu aurten egindako kontzertu guztiak, ibili gara hori 80 plazetatik eta leku guztietatik. Oso polita izan da, oso intensoa ere, esaten duzulako, wow. Denbora barnean zaudenean esaten duzu, wow. Zenbat kaina ez, baina gero ze polita den ez. Besterik ez, bukatzeko ordua dugu. Kirol informazioarekin uzten zaituztegu, bihar arte, ondo izan.